Gracias por acudir a esta comparecencia. Empezaré por presentar a las personas que están aquí en este acto. Gotzon Barandiaran, una editorial de Josu Zabala, y quiero mencionar también a Joseba Sarnandia, ya que aunque no puede estar presente hoy aquí, pues su aportación para este acto también ha sido importante y por lo tanto, bueno, aparte de mencionarle, pues le queremos enviar un fuerte abrazo desde aquí. Este acto tiene un carácter especial. Rira hizo un llamamiento hace unas semanas para realizar una movilización popular general el 12 de enero en Bilbo. Hizo un llamamiento como el que presenta un papel en blanco, es decir, porque queremos que este llamamiento sea completado con la aportación de cuantas más personas posibles. Queremos que sea una campaña, un proyecto participativo en el que tenga cabida pues, muchas ideas, muchas aportaciones que nos puedan enviar diferentes personas de Euskal Herria, y es por ello bueno, pues, que presentamos en este acto las primeras aportaciones que ya hemos recabado. Por un lado, Joseba Sarnandia le ha puesto letra a este llamamiento, Josu Zabala le ha puesto música, una editorial le ha dado una imagen y Gotzon Barandiaran ha completado este proyecto con una iniciativa cultural. Egunon, Joseba Sarnandia idatzitako testua. Igerian, egan, oinez, pausorik pauso bagoaz. Lainoa nahi nora doa, baina gu herrirakoaz. Arrainak zaretik iez, txoriak libre dabiltza. Askatasunaren bila dabil, gutako bakoitza. Gerra eta zoritxarra ez da ezinbestekoa. Askatasuna beharra, denontzat, benetakoa. Hormetan daude ateak, eta muga da, pausua. Gustokoa ez da izango guretzat enbarazua. Kartzela egin nahi dute, herriak itotzekoa. Herri bat egingo dugu, kartzelari gabekoa. Hau da, Joseba Sarnandiak bere idatzitako testua, eta zelan baita ekimen honetako ardatza izango dana. Herrirakoaz, herrira noa kontzeptu hori izango da ardatza. Antolatu ditugu 4 emanaldi Euskal Herri osoko 4 herritan. Euskaldunok kartzelarekin eta erbestearekin izan dugun harreman historikoa kontatzeko eta kantatzeko. Hasi Bernard Etxepareren gandik, berak kartzelan idatzi baitzituen hainbat bertso, eta gaur eguneko Ataraminen edo bestelako publikazio batzuetan argitaratzen duten presoen testigantzaraino. Emanaldi hauetan erakutsi nahi duguna da Euskaldunak eta kartzela eta Euskaldunak eta erbestea beti elkarrekin joan direla edo joan garela, harreman estua izan dugula beti kartzelarekin eta erbestearekin. Jasoko ditugu testigantza batzuk, mendeetakoak eta gaur egunekoak, garaikideak ere badirenak, eta hor kantatu eta kontatuko ditugu kartzelan edo erbestean bizitakoak, sentimenduak, pertsona batek kartzela bizi duenean edo erbestea bizi duenean zer sentitzen duen pertsona gisa, batez ere. Eta emanaldi hauen ardatzat hitza izango da, batez ere, estetikoki edo estenografikoki nahiko soila izango da, zuria izango da, garrantzia hitzari eta kantuari emango diogu, eta horren besteko garrantzia emango diogu ze karteletan ez baitugu iragarriko nortzuek hartuko duten parte. Euskal idazle eta musikari oso ezagunek hartuko dute parte, eta hartuko dute parte inoiz beraien lanetan kartzela edo erbestea gaitzat hartu izan dutenen. Lehen aitatu duan bezala, hasi Etxepareren gandik eta gaur egunera arte. Ez dugu izenik emango, emanaldi bakoitza izango da bat eta bakarra, ez da errepikatuko, kantatuko direnak ez dira errepikatuko, irakurriko direnak ez dira errepikatuko, eta beraz, bertaratzen denak baino ez du gozatu ahal izango emanaldi hoiekin. Amairak esan du, neoerritupara nagoela bertzetara garra da lan hauetara baino gehiago, naizan nire lanak eban.
Eta eskaintza egin zidatenean ere esan nien, daudela hobeak, dudari gabe, daudela ezagunagoak, dudari gabe, eta dudari gabe aperiarekin bat egiteko edo helburuetan bat egiteko gertu dugu iratekenak. Hala ere, neuri egiteko eskatu zidaten eta nik ulertzen dut lehena mamaiak esan duen moduan horri zuri horretan bakoitza bere ekarpena egin behar duen horri horretan, nire ekarpena egiteko aukera bat zela eta nola ez guztoz onartu nuen. Guztoz onartu nuen zelan ez baita Joseba Sarrenandiaren testu bati irudia jartzeak kilikili egiten zidalako. Seguro asko irudiarekin lanean ari diren askori moduan, ez? Eta irudia azaltzeko irudia dago, ez da? Esaten da, irudiaren mila hiltzaik baino dia balio duela, nahiz eta esaten den momentuan bertan gezur bat esaten ari garen. Nik esan dezakedan bakarra da, testua eskuetan dutela egindako irudi badala, Josebaren testuak ere badaukala halako estetikoki nolabait esan, puntu nahi bat, edo inoso bat, edo xalo bat, ez duena esan nahi inundik inora edukian hori dagoenik, ez da. Eta irudian ere hori egiten saiatu nahiz, ez da, badakigu Euskal Gatazkarekin eta preso pelizlarien gaiarekin, erabili izan dugun iruditeria sarri askotan, gogorragoa izan dela, unkigarriagoa izan dela, egoera gara behartuta. Egoera dena da, eta benetan ez da egin nola esan. Ez da mila kolorez marrasteko ideia ematen duena, baina hala ere nahi nuen kantuak ere badaukalako esperantza puntu hori batez ere baimenik ez duelako eskatzen, ez da, eta bainoen mainora doaz eta gu herrira goaz, ez, hor baiestapen badago. Eta irudian ere baiestapen eta baikortasun hori agertzedin nahi nuen. Eta hauxe da egin duana. Nolabait ere irudikatu dut, askoren buruan, gehien handi baten buruan beharra da dagoen presoen eta ieslarien etorrera hori. Eta beren saiatu nahi egitatzen gainera oztopo izan daitezken elementu guztien irudiak. Barruak ez zidan eskatzen hor ningo gorpu polizialetako eta epai munduko jenterik agertzedin. Boixo, begira koloretzu eta esperantza atzu bat, hala izan beharko luketen garai batzutarako eta batzu behin da berriro horrela izan ez dedin empeinatzen diren garaia. Egunon, ni ez dut kanturik ekarri, ez dago amaituta, egon ginen oraindik aipatu behar dudan kantuen lanean, eta burututa, beraz dakit exactamente zertan natoren, baina aprobetxatu behar dut, hemen nahobela dintzat eskerrak emateko alde batetik, ni aspaldi musikan jubilatutan nengoela, kanturik egin gabe, kantu bat egiteko arrazoi bat eman didatelako, horrekin batera musikari lagun batzuekin berriro elkar, lanean egin, grabatzen egon, guri gustatzen zaiguna egiten, ibili gara. Beraz, zuen kontura, jolasten ibili gara. Horrekin batera, aipatu beharko nuke, maitasun handiz egindako lan izan dela. Ez dugula eskorik jaso kolaborazio asko eskatu bat izan da ditugu, jendea bihotzez etorri dara kantu hau burutzeko, baina kantu batek ez du presuak Euskal Herrira ekarriko. Kantu hau egin dugu, jolastu dugu, oso ondo, orain musikari horiek beste kantu batzuekin arituko dira. Eta agian hau, zaborra nazun daiteke. Ez bada, herriaren gustukoa dala, herriak bere egin, eta agian zerbaiterako balio luke egin dugun jolasa.